Hiru hilabetez! Black Friday Euskaltelen, egunero azaroaren 30 arte. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak gaur hartuko du COVID-19 ziurtagiriari buruzko erabakia. Fiskaltza neurriaren alde agertu da jada. Ostalaritzarekin eta gaueko aisialdiarekin lotutako lokaletan dokumentua eskatuz galarazi nahi dute koronavirusaren 6. olatu bat egotea. Era berean, ziurtagiria eskatzeko bermea eskatuko dio gaur Nafarroako Gobernuak Justizia Auzitegi Nagusiari. Txertatzeko deia ere egingo du Gobernuaren Osasun Kontseilaritzak. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Azaroak 22 ditu gaur, astelena da eta gaur ere erabakiko du Europako sendagaien agentziak Pfizer zertoa 5 eta 11 urte bitarteko tarte horretan erabiltzeko aukera ote dagoen. Bestelako lerroburuak ere gaurkoan, asteburura begira ere jarri behar baikara, izan ere hainbat manifestazio izan dira Euskal Herrian eta horietako bat izan da Euskal Herria Bilduk deitutakoa, hain zuzen ere Errepublikaren alde. Milaka lagunek hartu zituzten Bilboko kaleak aurreikuspen guztiak gainditu, Zaiara de Urreta, eguerdion. Kaixo bai, pandemia aurreko manifestazio handien itxura hartu zuten Bilboko kaleek. Mobilizazioa hasi baino ordu erdi lehenago jada, 100 pertsonak hartuak zituzten La Casilla inguruak eta martxa hasi zenerako autonomia jendez beteta zegoen. Milaka lagun batu ziren larun batean Bilbon, EH Bilduk independentziaren alde antolatutako manifestazioan. Bertan nazio feminista, sozialista, burujabea, ekologista eta parekidea aldarrikatu zuten. Mobilizazioan parte hartu zuten era berean BNGko, Eskerra Republikanako, KUPeko, Mesper Mallorcako eta Handetza Asturreko kideek besteak beste. 80 autobusetik gora iritsi ziren Bizkaiko hiriburura Euskal Herriko txoko askotatik. Bukaerako ekitaldian Garazi Pereak eta Arnaldo Otegik hartu zuten hitza. Burujabetza grina berretzita eta giharra erakutsita. Asmo horretan pausoak emateko premia azpimarratu zuen Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiak. Bidean jarraitzen eta bide horretan aurrera egingo dugu. Dudarik gabe, azken atxara arte egongo era borrokan herri honetan, herri honek bere independentzia lortu arte. Halaber Euskal Nazioa izan zuen hizpide Otegik une oro, eta adierazi zuen mirari bat dela herri hau bizirik egotea. Mende askotan zehar desagerrarazteko estrategia bat egon baita. Horregaitik gaude harro, horregaitik bete dugu Bilbo, horregaitik ikusten dugu baikortasunez etorkizuna. Erronka potoloak ditugu aurrean, eta noiz ez ditugu eduki, noiz ez diogu aurregi, noiz ez gera garaile atera. Eta ekonomia alorrean aiara bi greba aipatzekoak, alde batetik Zardoia Otiz igogailuen multinazionaleko langileek egingo dutena, eta bestetik baita ere Orozkoko Artiatz enpresan egingo duten greba. Zer gertatzen ari da? Bai, horrela da, Zardoia Otiz igogailuen multinazionaleko Euskal Herriko langileek greba hasi dute gaur eta abenduaren 29 arte luzatuko da greba. Izan ere behargin guztiei Espainiako ituna aplikatzen diete eta 2020tik berritu gabe dago. Gainera langileek salatu dute baldintzak are gehiago okertu nahi dizkietela Bilbon, Gasteizen, Donostian eta Iruñean aritzen diren langileei.
Bestetik, Orozko gaietaz artiatzen ere lanuzteak hasiko dira gaur, azaroaren 31 arte, eta lau orduko lanuzteak egingo dituzte, txanda bakoitzean. Izan ere, 2 urte daramatzate langileek lan hitzarmena berriztu barik. Eta horrez gain, Bilboko Kalor Bizkaiko langileek greba mugabean daude, zehazki 26 langile, 2021ko urtarriletik hasi ziren negoziazioak lan hitzarmena negoziatzeko, baina oraindik ez dute ezer sinatu. Bestalde, beste gai batzuei helduta, gaur bihar eta etzi bitartean larrialdi kimikoetarako simulakroak aktibatuko dituzte, bai Muskizen, Zierbenan, Santurtzin, Lantaronen eta Hernanin ere. Zein da honen arrazoia? Bai, larrialdi kimikoetarako sirenak aktibatuko dituzte, azaldu duzunez, Muskizen, Zierbenan, Santurtzin, Lantaronen eta Hernanin. Simulakro horien helburu nagusia da inguruko biztanleek alarma sistema horretara ohitzea eta gaur bihar eta etzi egingo dituzte. Abek Kimikak, Euskadiko enpresa kimikoen elkarteak, Eusko Jaurlaritzarekin lankidetzan, larrialdi kimikoetarako sirenen sarea aktibatzeko 5 saio egingo ditu azaroaren 22, 23 eta 24. Saio horiek Muskizen, Zierbenan, Santurtzin, Lantaranun eta Hernanin egingo dituzte. Jaurlaritzak azaldu duenez, helburua da herritarrek sirenen soinuak ezagutzea. 2 seinale mota joko dituzte sirenek 6 udalerri horietan. Lehenengo bat, hodei tosiko batez ohartarazteko erabiltzen dena. Gero beste bat, hodei tosikoaren arriskua amaitu dela iragartzeko erabiltzen dena. Lehenengoak agintzen du herritarrek leku itxi batean konfinatu behar dutela babesteko. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak kanpoko larrialdi plan bat dauka eta horretan ezartzen dira larrialdietan giza baliabideak eta baliabide materialak koordinatzeko mekanismoak eta antolamendua, beti ere larrialdiak fabrikaren kanpoaldean eraginek badu. Halaber, plan horrek biztanleak ohartarazteko modua ere barne hartzen du, megafonia bidezko abizuak eginez, prentzan komunikatuak argitaratuz eta sare sozialen bidez. Eta bestalde, Irunen atzokoan mobilizazioa elkartaratzea egin zuten, 100 lagunek, izan ere asteburuan zehar beste pertsona bat, beste migratzaile baten heriotzaren berri izan dugu, Bidasoa ibaian, eta horixe izan da urteko 7. zenbaketen arabera, gaurko ere iragarri dute elkartaratzea, Aiara. Bai, horrela da, Irungo Harrera sareak deituta migratuak eskatzeko elkarretaratzea egin zuten atzo Irunen. Beste migrante bat hilda Euskal Herrian, aurtengo 7. Bidasoan aurkitu zuten gizonak 38 urte zituen eta Boli kostatik zetorren. Eta 100 lagun bildu ziren atzo, Irungo udaletxearen atarian, dolua eta salaketa protesta egiteko. Izan ere Harrera sarearen esanetan, alde batetik gero eta modu zorrotzagoan ixten dituzte Hendaia eta Irunen arteko mugak, eta horrez gain, eta bestetik Harrerak gero eta eskasagoak dira. Gauzak horrela, gaur beste protesta bat egingo dute, arratsaldeko 7:00, Santiago Zubian, eta gaurkoan gizakate bat antolatu dute, gainera Ipar Euskal Herriko Harrera taldearekin elkarlanean egingo dute protesta. Eskerrik asko, Aiara de Urreta. Zuei agur. Eta bestalde, Baionara begirare jarriko gara, izan ere larunbatean azkenaldiko manifestaziorik jendetzuena izan zen. 8.000 pertsona inguru elkartu ziren Lapurdiko hiriburuan etxe bizitza eskubidearen alde eta espekulazioaren kontra deitutako manifestazioan. Izan ere, etxe bizitzen krizia da une honetan Ipar Euskal Herriko arazo handienetako bat. 30 bat eragilek babestu duzuten mobilizazioaren deialdia, horien artean Ipar Euskal Herriko
herriko ezkerreko alderdi guztiek, sindikatu nagusiek eta eragile sozial handanak. Anita Lopepe, Euskal Herria Baiko bozeramailea. Bat, bezala, txentiarazteko populazioko esparru biziki zabalak arazoekin direla etxe bizitza baten atxemaiteko, eta txentiarazteko, kompreniarazteko ere hautetsier, populazioa prez dela neurri hausartagoen dako, eta urte luzetan izan den immobilismo edo utzikeriari, behar zaizkola orain aterabideak atxeman. Gure iduriko hori hasten da interbentzio publiko gehiagorekin. Hala, behar da erotua den merkatu hori interbentzio publikoarekin arautu eta neurri hausarten gana joan. Posible izan dadin oraino hemengo jendearentzat hemen bizitzia eta hemen etxe bizitza baten lortu. Era berean, Sebas Kristi alda etxebizitzaren aldeko mugimenduko kideak adierazti du hautetsiei eta botere publikoei eskatzen dietela berehalako neurriak har ditzaten. Erakustea jendea initz kezkatua dela edo nahi duela gauzak aldatzea etxe bizitzaren gaiari buruz eta hautetsiak bereziki eta podere publikoak erakustea zinez badera nahikaria eta galdera hemen gauzak aldatzea, neurriak hartuak izan behar direla, bai hemen lekuan berean, bai bege aldatu behar dela ere, eta helburua da gaur indar harreman bat sortzea eta onduko hilabetetan etxe bizitzaren gaian proposamenak eta aldarriak izan direlarik jakitea badela sustengu azkar bat gibelean, beraz, hau da hastapen bat egan ezaguna eta helburua da gero segitzea eta ez da bukaera bat. Eta politika alorrean aldaketak izan dira asteburuan zehar. Idoia Mendia, PSE Euskadiko Ezkerrako buruzagiak kargoa Eneko Anduezaren esku utzi du. Arro esan dio agur PSE Euskadiko Ezkerrari eta buruzagitzan 7 urte egin ondoren, bigarren lehendakari orde eta lan eta enplegu sailburu ere badenak, azken urteen balantzea egin du. Eta denbora honetan, jende gehiago batu egin dugu, sensibilitate gehiago batu ditugu. Eta gaur egun proiektu sendoa dugu, berritua, etorkizunari begiratzen diona. Krisiari Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidente eta PSOEren idazkari nagusia aurrean zuela, Idoia Mendiaren lekukoa hartu du Eneko Anduezak. Berretsi du ez duela onartuko inork zalantzan jartzea sozialisten euskal izaera. Eneko Andueza PSEren idazkari nagusi berriak adierazi du euskal sozialistentzat baliagarria den itun bakarra egonkortasunarena eta bizikidetzarena dela. Eta geroa bai alderdiak 10 urte bete ditu baita ere, hori ospatzeko ekitaldia egin dute Iruñean. Eta sortzaileek esan dutenez, ezinbesteko aukera politikoa bilakatu da koalizioa Nafarroako politikan. Usue Barkoz, geroa baiko bozeramailea. Eta 10 urte geroago horrela erakutsi digu Nafarroak berak behin eta berriz. Pentsa ezina zen zenbaitentzat egun hartan 2011an diputatuen kongresura iritsiko ginela. Agian guretzat ere, zen desente pentsa ezina, baino, eta iritsi ginen. Pentsa ezina zen 2015an lehendakari abertzale bat iritsiko zela Nafarroko jauregira, naiz eta gure gizartearen gehiengoak ez zuen, eta ez du egun, horrela bozkatzen, baina horrela gertatu zen. Eta entzun, 4 urtez, 2015 eta 2019 bitartean, 4 urtez erakutsi genuen, gai garela, inor baino gehiago, ezberdinen arteko akordioak lortzeko. Eta gai garela, inor baino gehiago, napartarren interes orokorrak defendatzeko. Eta sortuko kideek herrigaia ponentzia babestu dute. Botoa eman dutenen artean 10-tik 7 babestu dute Nazio Kontseiluaren txosten hura. Sorturen kongresu prozesuan Nazio Kontseiluak aurkeztutako herrigaia txostenaren eta lurrari lotuz osoko zuzenketaren artean boto emateko asteburua izan dute sortuko kideek eta zuzendaritzaren proposamena nagusitu da.
Euskal Herria Bilduren mahai politikoak ohiko bilera egiten ari da, besteak beste larunbatean Bilboko kaleetan egindako manifestazioaren balorazioa egiteko eta Espainiako gobernuaren aurrekontuen eta Jaurlaritzako aurrekontuen inguruko azken berriak aztertu eta nola jokatu erabakitzeko. Bada Espainiako gobernuko aurrekontuak babestuko dituztela azaldu dute, hala nola Moncloarekin adostutako zuzenketak eta neurriak zeintzuk izan diren. Horien artean azpimarratzekoak eskutu sozialaren luzapena eta baita ere amiantoaren biktimentzako funtsaren eraketa. Eta ekonomia gaiekin jarraituta autogintzaren mikrotxipen kriziak aurrera jarraitzen du eta aste honetan Gasteizko Mercedeseko lantegiari eragingo dio zuzenean. Zuzendaritzak langilei jakinarazi die, astelehenetik ostegunera lan baldintzak beti bezala normal egingo dituztela, baina ostiralerako lan txanda guztiak etengo dituztela. Egoera honen aurrean, Europan mikrotxipen produkzioa handitzeko estatu laguntzak erraztuko ditu Bruselak. Europak aztiarekin duen menpekotasunari amaiera eman nahi dio horrela Europako batzordeak. Mikrotxipak egiteko lantegi erraldoiak eraiki nahi ditu Europa barruan eta helburua da datorren hamarkadan produkzio hori bikoiztea. Eta bestelako gai batzuei helduta 219 gorroto delitu salaketa erregistratu ditu Eusko Jaurlaritzak urte honetan zehar. Gehienak xenofobiarekin lotutako gorroto delituak dira. Gorrotoaren katea errotik mozteko eskatu du Josu Erkoreka segurtasun sailburuak. Ertzaintzak gorroto delituen aurkako 219 salaketa erregistratu ditu urteko lehenengo 10 hilabeteetan. Eta horren harira Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak eskatu du gorrotoaren katea errotik mozteko, baita aurreritziak desegiteko ere. Asteazkenean islamari buruzko aurreritziak desegin jaurdunaldia izan zen. Bertan Erkorekak ziurtatu zuenez, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan erregistratzen diren gorroto delituen arrazoi nagusia xenofobiarekin lotuta daude. De los delitos de odio que año tras año se registran en Euskadi, muy por delante de las demás causas, muy por delante, es la relacionada con el racismo y la xenofobia. En los 10 primeros meses del año 2021, en lo que llevamos de 2021, los delitos de odio registrados por la Ertzaintza y basados en motivos racistas y xenófobos han aumentado de un 48,55% a un 55,71% respecto al año pasado. Horrelakoak ekiditeko Erkorekak adierazi du funtsezkoa dela portaera intoleranteak ezabatzeko lan egitea. Eta gogorarazi du adierazpen askatasunak ezin duela inoiz estali gorroto diskurtsoa. Halaber, segurtasun sailburuak nabarmendu du bizikidatza anitza eta integratzailea eraikitzeko aurreritziak desmontatu behar direla. Eta hezkuntza alorrean, hezkuntza laikoa elkarteko kideek jaso berri dute Eusko Jaurlaritzaren erantzuna erlijio ikasgaiari buruz egindako galderen gainean. Horien berri izateko dugu pantailaren beste aldean, Arantxa Kerexeta, hezkuntza laikoko kidea. Eguerdion. Bai, eguerdion. Zenolako erantzuna jaso duzue Eusko Jaurlaritzaren aldetik? Bueno, gu urtero 2015-etik urtero galdetzen diegu erlijio irakasleen inguruan eta erlijio ikasgaia hartzen duten ikasleen inguruko datuak. Eta alde horretatik beti jaso dugu erantzuna. Egia da, erantzun hori ez digutela modu erraz batean aurkezten eta gure taldeko batek pazientzia handiz badatu horiek begiratu ikastetxe eta orduan ja ondorio batzuk atera alditugu horren inguruan. Eta zeintzuk dira ondorio horiek? Ez nolako desberdintasunak daude esaterako erlijio irakasle baten eta bestelako irakasle baten artean? Bai, desberdintasun nagusia da beraiek, hori da erlijio ikasgaiari dagozkion ordu gutxi dituzte eta orduan betetzen dituzte beste lan batzuekin, bai? Azken batean, datu zehatzak, aurten atera ditugun datu zehatzak ikusteko, lehen hezkuntzan erlijio irakasle batek
erlijio katoliko 8,5 ordu ematen ditu astean edo ditu astero. Eta beraien jardunaldia 23 ordukoa da. Eta bigarren hezkuntzan apur bat antzera. Bigarren hezkuntzako irakasle batek 18 ordu lektibo ditugu eta haiek erlijio katolikorako bataz beste 10 ordu lektibo dituzte. Horrek esan nahi du, ordu pilo bat beste zeregin batzuetan edo eman behar dituztela beraiei ez dagozkienak. Hori galdetuko nuen, ezta? Zer egiten dute bestelako ordu horiekin? Hori ikastetxe bakoitzak apur bat erabakitzen du edo hartzen du, baina guk argi daukagu, beraiek nahi baduzu komentatzen dizut ere bai, zein dan erlijio irakasleak sistema publikoan sartzeko bidea, baina gure ustez, beraiek ez dagozkie beste lan batzuk egitea, bai? Hau da, irakasle edo ordezko edo funtzionario izan da, beste lan horiek bai liburutegiko lanak badira, edo zuzendaritzan ere sartzen dira, edo inkluso bigarren hezkuntzan ere beste ikasgai batzuk emateko aukera badaukate, edo beste batzuetan laguntza orduak edo, oso asko zehaztu gabe. Baina gure ustez, bai. Egoera honen aurrean, zeintzuk dira hezkuntza laikoko elkartetik egiten dituzuen eskakizunak? Gure eskaerak, egia esan, lehenengo eskaera da, egoera guzti hau badator, estatuak Vatikanoarekin dituen akordioegatik, bai? Orduan, lehenengo eskaera da akordio horiek bertan bera ustea, bai? Eta gero ja, badauzkagu Eusko Jaurlaritzari zuzentzen dizkiogun eskaerak, hau da, akordio horiek bertan bera utzi arte edo hori gertatu arte, irakaslea hori olako privilegio egoera hori ez ustea. Erlijioko katolikoko irakasleen plantillak gaindimentsionatuta daude, eta orduan guk esaten duguna da egokitzea plantilla horiek beraiei dagozkien orduetara. Nik uste dut azaldu behar dugula, irakasle horiek ikastetxe publikoetan bere lana egiten hasteko edo sartzeko, beraien titulazioz gain eskatzen dietela deka izenekoa, lehen misio kanonikoa sana, hau da, gotzaindegitik beraien onespena jaso behar dute. Egin behar dituzte ikastaro batzuk, por cierto, ikastaro horiek Euskal Herriko Unibertsitate Publikoan ematen dira, baina tituluak ez du unibertsitateak ematen. Tituluak eman behar du Eliza Katolikoak, gotzaindegiak eman behar du. Hor agertzen dira irakasle horien konpromisoak erlijio katolikoaren proselitismoa egiteko. Orduan hori da oinarrian dagoen inkongruentzia edo, ez dakit ze hitz erabili. Hau da, sistema publikoan Elizak erabakitzea zein sartzen den eta gainera baldintza horiekin, erlijio katolikoa zabaltzeko edo proselitismoa egiteko kondizioarekin. Arantxa Kereseta, eskerrik asko gurean izateagatik. Mila esker zueri. Eta nazioartera begira, txabismoak bere boterea indartu du, sendotu du Venezuelan. Txabismoak ezan bezala herrialdeko 23 estatuetatik 20etan irabazi baitu Caracas. Barne hauteskundeetan erroldaren 40%ak eman du botoa eta 15 urtean lehen aldiz Europar Batasuneko hauteskunde behaketa misioa bertan izan da baita ere. Eta azaroaren 20 transgeneroen oroimenaren eguna izan da, hau da trans pertsonen aurkako indarkeria zalatzeko eguna. Aurten gainera 30 urte bete dira Freddie Mercury hilde zenetik eta bere bizitzari errepasoa egingo diogu. Eta jarraian itzuliko gara, elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan Iker Casanova Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea izango dugu hemen ordu batetik aurrera. Orain arte. Somebody love. Okay, let's do it. Freddie Mercury, Farrok pulsararen izen artistikoa, mundu osoan ezaguna izan zen abeslari, musikari eta konpositorea zen. Queen taldeko kantari nagusia.
Bob Miren eta Jer Bulsaren semea, 1956ko irailaren 5 jaio zen Afrikako Zanzibar Irlan. Hoi, baino 4 hortz gehiagorekin jaio zen, eta oso berezko irribarrea zuen. Ez zuen inoiz aldaketarik egin ahoan, ahotsa handatuko ote zitzaion beldur baitzen. 1964an, Mercuriren familia Londresera joan zen, eta bertan, diseinu grafikoa ikasten ari zela, Freddie Breakgrace Blues taldearekin elkartu zen. Ikaskide batek Brian May eta Roger Taylor aurkeztu zizkion, Smile taldearen sortzaileak. Freddie taldean sartu zen bokalista gisa, eta taldeari Queen izena jarri zioten. Taldean sartu zen azken kidea, John Deacon basu jotzailea izan zen. Mila 1973an, taldearen izen bereko albuna kaleratu zuten, baina Sweet Heart Attack bere 3. diskoarekin lortu zuen arrakasta. 1974an argitaratu zuten, eta bertan zegoen Killer Queen abestia. 1975ko A Night at the Opera albunarekin lortu zuen erabateko ospea. Disko honetako kantua da Bohemian Rhapsody, eta horrekin iritsi ziren Britania handiko arrakasta zerrenden gailurrera. Mamma mia, mamma mia, mamma mia, let me go. Beelzebub has a devil put aside. Horretatik aurrera, mundu osoan ezagunak egin ziren eta besti arrakastatsu asko argitaratu zituzten. Mila 1983 urtean atsedenaldi bat hartu zuten, eta urtebete geroago The Works albunarekin itzuli ziren. Radio Gaga eta I Want to Break Free abestiekin besteak beste. Musika zaratago, haien kontzertuetako showengatik ere egin ziren ezagunak. 1981an, munduko errekorra lortu zuten 230.000 pertsonen aurrean abestu zutelako Brasilen. 1985an, Live Aid ongintzazko kontzertuan hartu zuten parte. Historiako momentua ahaztezinetako bat izan zen. Mila 1987an, IESa diagnostikatu zioten Freddiri, eta isilian izan zuen. Eszenatokietatik kanpo gizon erreserbatua zen, eta oso elkarrizketa gutxi eskaini zituen. Hala ere, lanean jarraitu zuen, eta 1990an Innuendo diskoa grabatu zuen Queen taldearekin. Gaixotasuna publiko egin eta egun bat beranduago, 1991ko azaroaren 24an hil zen, 45 urterekin, IESaren aurkako fundazio bati bere izena jarri zioten.
Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Iker Casanova, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea, eguerdion, ongetarri. Eguerdion. Lehenik eta behin, duela minutu gutxi ikusi ditugu Arnaldo Otegi eta Mertxe Aizpurua agerraldi batean, esanez Euskal Herria Bilduk babesa emango diola Espainiako gobernuko aurrekontuei. Horren gainean, zer gehiago dakigu? Bueno, genera matzan denboraldi bat negoziazioetan, gu predisposizioa geneukan aurrekontuak babesteko, baina beti hor mai gainean jartzen bat ziren gure partetik hainbat eskakizunei baiezko erantzuna. Eta badirudi azken orduetan konfirmatu dela pasaden astean iragarritako akordioi beste batzuk gehitu zaizkiola eta beraz, baiezkoan gaude, baiezko botoan gaude, eta uste dut berri ona dela azken finean EH Bilduren espiritua beti negoziazio hauetan, bada jendearentzat onuragarriak, errealak, praktikoak izango diren hainbat neurri mahai gainean jartzea eta hori lortu dugu. Besteak beste komentatu dituzu, neurriak eta adostasunak lortu dituzuela azken egunotan, horietako bat eskutu soziala luzatzearena, ez? Otsailera arte. Bai, gaur iragarri diren akordio politiko nagusiak hiru dira, alde batetik zuk esaten duzuna, eskutu sozialaren zabalpena, eta uste dugu horiek egonkortzea, bada zerbait positiboa, beti izan dugu Estatu Espainoletik pandemiari erantzun zaiola behintzat borondate minimo batekin eskubideak zabaltzeko eta eskubideak babesteko. Hemen eaen aldiz ez da egon inolako neurri berririk, ez da egon ekimen berririk babesteko gehiago eskubide sozialak. Eta Estatu Espainolean behin-behinean aprobatu zen hainbat neurri denboran luzatzea eta egonkortzea positiboa iruditzen zaigu. Besteak beste adostasunetako bat izan da, amiantoaren biktimentzako funts bat eratzea, 25 milioiko funts hori eratzea, noiztik aurrera iragartzen duzue indarrean egongo dela? Alik eta eperik laburrenean uste dugulako zorra handia daukagula gizarte moduan amianto kaltetutako jende guztiarekin. Eta hemen Euskal Herrian inpakto oso handia izan da, gu oso herri industriala gara. Eta garai batean edo ez jakintasunagatik edo enpresario batzuen partetik arinkeriagatik material honekin asko landu egin zen eta ondorioak izan ziren osasun ondorio nahiko larriak langile askorengan eta horren familiarrengan ere. Aspalditik beraiek antolatuta daude, gaixotasun horiek mahai gainean jartzen eta horiek konpensatzeko alde neurrian, plano ekonomikoan behintzat neurriak eskatzen eta posik esan dezakegu lehenengo urrats garrantzitsu bat, kantitatea ez delako txikia, baina ez da maiera, baina behintzat hasiera edo jarraipen oso potentea bada ere. Adostasun hauek ikusita, zin izango zenukete dela Euskal Herria Bilduren jarrera edo papera Espainiako Kongresuan? Askotan esan dugu, paradogikoa dela gu independentistak izan da hor Madrilen hain paper aktiboa jokatzea, baina uste dugu importantea dela baita ere estatu mailan independentismoan dagoen irudi aldatzeko eta sektore askorekin konektatzeko. Askotan esan dugu ez garela herri bereko kideak edo aberri bereko kideak, baina bai langilea garen heinean eta aldaketasen alde lan egiten dugun heinean, Estatu Espainiako jende askorekin gauza asko partekatzen ditugula eta uste dugu evidentea dela Estatu Espainolean EH Bilduren irudi aldatzen ari dela. Azken finean, ez da soilik irudi kontua, irudi aldaketa horren atzean daudenak dira neurriak eta konpromisoak eta besteak beste ultraeskuinaren aurreko diskursoa eta praktika eta barluze bat. Uste dugu Euskal Gizartetik ere apreziatzen ari dela, Euskal Herria Bildu badela fidatzeko indar politiko bat, ze askotan esaten dugu gizartearen aurrean borrokalariaren itxura badaukagu, ezezkoa ondo kudeatzeko gaitasuna badaukagula, gauza askori aurre egiteko gaitasuna daukagula, baina oraindik jende asko ez gaitu ikusten gobernu erantzunkizunetan, edo ez du pentsatzen gai ekonomikoak edo jateko gauzetan besteak bezain onak izango garenik, ez? Nik uste dut poliki-poliki irudi hori aldatzen ari dela, demostratzen ari gara posiblea dela helburu estrategikoa ausartak izatea, eta inkluso Estatu Espainolarekin hausdura politiko batera jotea, baina bien bitartean jendearen beharrei erantzuten jarraitzea eta neurri eraikitzaileak egunerokotasunari lotuak defendatzea eta aurrera ateratzea ere. Gurera etorrita, Eusko Jaurlaritzarekin jarraitzen dituzue adostasunak edo babesa bilatzeko negoziazio horretan, aurrekontuei dagokionean, eta aurreko astean entzuten genuen Maialen Iriarte esanez, Jaurlaritzak proposatutako egindako aurrekontu kontraproposamen hori motz gelditzen dela. Zeintzuk dira desadostasunak sortzen dituzten gai nagusiak?
Bueno, kontutan hartu behar dugu negoziazio hau berezia dela eta ez daukala zerikusirik Nafarroan edo estatu mailan eman direnekin. Bi arrazoi nagusiengatik, alde batetik hemen gobernuak gehiengo osoa daukala, beraz aurrekontuak aurre ateratzea bermatuta dauzka. Beste aldetik, estatu espainolean eta Nafarroan egoera ere ezberdina da, indarrean edo gobernuan dagoen taldei alternatiba zein den badakigulako eta hori ultraeskuina da. Eta beraz, uste dugu hor, erantzukizun batekin, plus batekin jokatu behar dugula. Hemen ez da egoera hori emoten, gobernuak gehiengoa badauka, eta alternatiba gu geu gara, beraz, marko negoziatzaile aldatzen da. Baina, hala eta guztiz ere, pentsatzen dugu, esparru horretan ere, gure karta jokatu ditzakegu aurreko kasuetan bezala irizpide amankomun batek, eta da, jendearentzat gauza onuragarriak lortzea. Guk uste dugu aurkeztutako aurrekontuak txarra direla, arrazoi askorengatik, baina labur bilduta bi arrazoiengatik. Alde batetik marko ekonomikoa badela gaurko diru-sarreren eskema eta gaurko fiskalitatea, eta beraz ez nahikotasuna evidentea da, eta beste aldetik marko ideologikoa edo politikoa da eskuina liberalarena. Beraz aurrekontua txarra dira, eta naiz eta Euskal Herria Bildu negoziazioan egon, txarrak izaten jarraituko dute. Gure asmoaz da aurrekontu txarra hauek onak bihurtzea, hori ezinezkoa delako hankaz gora jarri gabe, baina bai, bi helburu planteatu ditugu. Alde batetik, zertzela da ekonomiko interesgarri batzuk jartzea aurrekontu hauetan, gure ustez momentu enten beharrezkoak diren hainbat elementuak konpensatzeko, hor diru kantitatea jartzeko, baina baita ere proposatu du zei elkarrizketa esparruz maila politikoan akordioak ere edo bentsat gai horiek agenda politikoa jartzeko. Zeintzu dira momentu enten erantzunak gobernuaren partetik? Gauza batzuetan hitz egiteko prest daude. Egia da orain arte beti aurrekontu testuinguruan fiskalitatea hitz egitea proposatu gunean esan digute ez. Bentsat guri PPri baiez esan ziote eta PPrekin adostu zuten aurrekontuen testuinguruan fiskalitateen inguruan, baina oraingoan esan digute aukerak irekitzen direla. Gu azken finean intensidade kontua dela, egia da proposamen batzuei zuzenean ez esan digutela, baina beste batzuei oraindik ez dira heldu edo konpromiso mailan edo termino ekonomikoan guk eskatzen genuen puntura. Dena dela proposamena edo gobernuaren erantzuna ez da izan ezezko borobila eta guk erantzukizunez kontraproposamena ja prestatzen ari gara eta helaraziko dugu Jaurlaritzari, gure asmoa bada, posible bada aurrera jotea eta akordio batera heltzea. Negoziatzen jarraitzeko prest zaudete beraz. Baita ere, honekin lotuta, ekonomiarekin lotuta Jaurlaritzak berriki aurkeztu du baita ere industria garatzeko plana. Zein da egiten duzuen balorazioa honen gainean? Nik uste dut, gobernuaren politika industriala baloratzeko irudirik argiena da kontatuko den anekdota bat, baino gehiago badela, baina, sarrera modura esan behar dugu, industria politika eta industria politika arduratzen den sailburua Arantxa Tapia zuzen ere bada, nolabait esateagatik, gobernuaren ikurretako bat, egunero ikusten dugu medio guztietan eta propagandarako abilezia aparta badauka. Gobernuaren interesatzen zaio proiektatzea, bere ekonomia arduraduna, persona oso eraginkor moduan, horrela erakusten dutelako gai ekonomiko serio horietan, beraiek oso fina direla ez. Baina emango dizuet datu bat, lehen aipatzen nuen anekdota hori. Ja, hauteskunde kanpainatik Arantxa Tapiak esan zuen gure helburua politika industrialean barne produktu gordinaren 40% industria eta zerbitzua aurreratuen artean osatzea. Oain arte neurtzen genuena zen industria hutsaren pisu erreala eta 24aren bueltan zegoen. Pasaden legealditik gobernuaren helburua zen 25%ra heltzea eta ez zuten lortu estankatuta gelditu zela. Orduan helburua aldatu dute eta galdetu diogunean idatziz eta formalki nola neurtu nahi duten esan digute ez daukatela neurtzeko tresnari. Beraz, orain arte ez dugu jakin helburu horiek errealistak ziren edo dagoeneko gainditutak zeuden. Orduan, lehenengo egiten dute titularra, lehenengo esaten dute zifra hori heldu behar dela, eta gero sortu dute kalkulo metodologia bat jakiteko non gauden. Nik uste dut hori nahiko erakusgarria dela, fatxada ariketa etengabe baten aurrean gaude, eta egia da oso ondo manejatzen ari da propaganden arloan, baina politika industrial sendorik herri honetan ez dagoela esan behar dugu. Besteak beste, Jaurlaritzari ez zaiolako interesatzen eta ez duelako ikusten bere papera politika industrialaren liderra moduan. Zergatik, beraiek liberalak direnean pensatzen dutelako industria ekonomia oso autoeraketaren bidez funtzionatu behar duela eta Jaurlaritzaren papera bada menpeko paper bat, laguntzaile paper bat, eta ez ekonomiaren lidergoa eta perspektiba
perspektiba estrategikoan trakzionatzea. Baina, hala ere gurean industria bada sektore estrategiko bat, hala esan daiteke, baina gaur egungo egoera, langileen egoera zein da? Bueno, industria bada importantea eta askotan behar bezala baloratzen ez duguna. Industria da gure ongizate ekonomikoaren oinarria eta industriak ez du sortu PNV-ek herri honetan, askotan ematen du Europaren batazbestekoaren gainetik gaudela edo Estatu Espainolaren buruan gaudela, hemen gauzak PNV-ek edo gobernuak oso ondo egin dituelako azken urteotan eta hori ez da horrela. Frankoren garaian ere, Bizkaia eta Gipuzkoa ziren estatuko herrialderik aberatzenak, eta 19. mendean ere jendea etortzen zen Euskal Herrira lan egitera, hemen potentzia industrial handia zegoelako. Beraz, onartu behar dugu industria importantea dela, baina industria da gure ehun produktiboaren sektore tradizional bat. Gehiago zerikusi daukana gure historiarekin eta gure herri izaerarekin, gobernu batekin edo bestearekin. Eta industria babestu eta bultzatu egin behar da, baina uste dugu hortarako gobernuak diseinu estrategiko bat egin behar duela eta ere industrial berritu bat egin behar duelako. Ez delako nahikoa industriaren presentziarekin. Industriak ezaugarri batzuk eduki behar ditu. Batzuk teknikoak eta beste batzuk politikoak. Gure industriak aurre egin behar dio transizio energetikoaren erronkari, dudari gabe, industria jasangarria eta zainkutsakorra egiteko. Transizio sozial eta eredu sozialagoa egin behar da, langileen papera, protagonismo handiagoa izateko, emakume gehiago egoteko edo erantzunkizun fiskalaz dagokiona ordaintzeko sektore industrialetik. Behar du teknologia, behar du ikerkuntza eta garapen gehiago, behar dugu industria orekatua gure lurraldean, eskualde askotan desindustrializazio prozeso bortitzak eman direlako, beraz, azken finean, gure ustez behar duguna da industria eredu berritua eta eredu hori aurrera eramateko konprometitzen den gobernu bat. Orain arte ikusten duguna da inertzia asko, propaganda asko, baina lidergo gutxi. Hain zuzen, industria sektoreko langileengan ikusten dugu, ez, ondorioetako batzuk ikusten ari gara kaleratzeak, lan gatazkak, ITP Aereon, hainbat Gestam, Petronor, Aernnova, zer esanik ez Tubacek zen baita ere, zer gertatzen ari da? Bai, egia da, pandemiak efektua izan duela gure ekonomian eta besteak beste sektore industrialan, baita ere, ostalaritza, merkataritza, baina sektore industrialan ere efektua izan du. Baina hemen detektatzen duguna da, egon dela joera bat, behin-behineko efektu batzuei aurre egiteko, behin-betiko neurriak hartzeko enpresa batzuen partetik. Eta zuk aipatu zuen zerrendari, beste batzuk gehitu elzaizkio, errealak ziren zailtasun puntual batzuen aurrean, kaleratzeak egitea erabaki dutenak. Eta hori da konfliktibitatea eta langileen partetik erantzuna sortu duena. Adibidez, ITP Aeron enpresak aurkeztu zituen bi ERTE eta bi ere, eta laurak epaitegietan atzera bota egin dituzte, baliogabetuak izan dira. Tubacexeko kaleratzeak ere epaitegietan baliogabetuak izan dira. Petronorrek isuna jaso ditu ordu estra gehiegi egiteagatik eta baita ere ERTE bat baliogabetua ikusi du epaitegietan eta bar luze bat. Gertatu den azken finean izan da, enpresa batzuek nolateko garbiketa egiteko aprobetxatu dutela abagunea eta eskubideak zeuzkaten langile veteranoak kaleratzea beti egokia da, enpresaren ikuspuntutik, ikuspuntu kortoplazista batetik, gero jarduera berreskuratzean beti behin-behineko langileekin edo langile berriekin ordezkatzeko aukera dagoela. Beste adibide bat emotearren Aernovan gertatu dena, Aernovan kaleratzeak egon dira, 90 langile kaleratuak izan dira, baita ere ordutegien murrizketa aplikatu da, baina jarduera berreskuratu da hain azkar eta hain indartzu, dagoeneko indarrean zegoen ERTEa murriztu jundela eta langilei gehiago lan egitea eskatu zaiola Tubacexen bezala. Aernovaren egoera gaur-gaurkoz, lehengo plantilla berberarekin eta bakarrik ordutegien murrizketarekin aurre egingo ziotela egoerari inolako problemare gabe, baina zoritxarrez 90 pertsona kalean daude ez. Lan gatazka hauen aurrean batez ere langileen mobilizazioaren arira eta Tubacexeko kasua ardatz izanik hainbat adierazpen entzun ditugu, adibidez CEOeko presidentearen ahotik eta baita ere Arantza Tapia ekonomia sailburuak esan dute, greba ura, Tubacexeko greba ura ez duela inongo ezer onik ekartzen Euskal Herriarentzat. Horren adierazpen horien aurrean zer duzu esateko? Guk gauza asko esateko eta izan ditugu Legebiltzarren eta Arantza Tapiari berari zuzenean Legebiltzarran neronek esateko parada izan dut, hain zuzen ere adierazpen horiek zeharo desegokia direla.
Logikoak dira zegatik, Tubacexeko grebak eta horren inguruan sortu den mugimendu guztiak kaltea handia egin diolako patronalaren planari, Jaurlaritzaren babesarekin gauzatu nahi zuen murrizketak ezartzeko plan horri. Ikusi dutela herri honetan langileak antolatzeko gaitasuna dutela, erantzuteko gaitasuna dutela eta elkartasuna piztutzeko gaitasuna dutela eta horrek bere patronalaren planak oztopatzen dituela. Beraz, amorrutik egindako adierazpenak dira horiek. Arabako patronalen presidenteak esan zuela praktika mafioso batzuk, zeudela hainbat sindikatuen partetik, Confebaskeko presidenteak esan zuen violentziaren garaia gogorazten zituela hainbat langileen hainbat mobilizazio. Esan behar dugu, violentzia egon denean, violentzia poliziaren partetik eta ertzaintzaren jarreren oldarkorraren ondorioa izan dela, eta ondorio kasu batzuetan fisiko larriekin, baina azken finean molestatu egin diena izan da bazuzkatela plan batzuk eta jendea, langileen eta gizartearen erantzunak neurri batean neutralizatu dituela. Tubacexeko gatazka balio izan du Tubacexeko langileek bermatzeko eta blindatzeko, baina baita ere izan da abisu bat beste enpresetan horrelako justifikazio gabeko kaleratzeak edo lan eskubideen murrizketak gelditzeko ikusi arazi egin diotelako patronalaren sektore bati hemen ez dela doainik langileen eskubideak zapaltzea. Eta bestalde Euskal Industriaren zutabetako bat izan da La Naval, orain bere etorkizuna kolokan dago hor nonbait, hainbat proiektu daude, bere etorkizunean zer izango den mahai gainean jartzeko, zer nolako proiektuak aurreikusi daitezke? Bai, orain hitz egiten ari gara proiektu ezberdinei buruz, Jaurlaritzak porrot egin duela gai honen inguruko kudeaketa guztiarekin eta hasieratik, lehen esaten genuen propaganda asko eta mediotan asko egon, baina gero politika industrialean hutsune handiak bazeudela eta La Navalekoa da adibide argienetako bat. La Navalen Jaurlaritzak izan ditu aukerak parte hartzeko eta ez heltzeko gaur den egoerara momentu ezberdinetan. Erreskateko aukera zegoen, Euskal Enpresekin konsortzio bat sortzeko aukera La Naval erosteko, hartzeko dun lehiaketan enpresa porrote egin ondoren eta itxi ondoren hartzeko dun lehiaketan parte hartzeko enpresa erosteko oso presio merkean eta inkluso konkursoaren azkenengo fasean lurrak nahiko merke erosteko aukera bat zeuden eta gero Jaurlaritza izango zen momentu honetan hor egingo denaren diseinatzailea. Ez da egin, uko egin diote hori egitare, utz egin dute La Naval salbatzean eta lurrak eskuratzen eta gaur enpresa atzerritar baten eskuan dago orubea. Zer egingo da? Gu pentsatzen dugu itxaropena oraindik badagoela eta asko presionatu dugu instituzio guztietan hori horrela izateko, jarduera industriala berriro hartzeko eta baita ere itsasontzigintzaren sektorea hor berriro martxan jartzeko. Enpresa interesatuta daude. Konbentzituta gaude lurrak publikoak izango balira, Jaurlaritzarena edo Esprirenak negoziatzen egongo ginela hor enpresa sektoren nabaleko enpresak ezartzeko, baina zoritxarrez orain bitartekari badaukagu eta denon artean presionatu behar dugu onartzeko hor jarduera industriala eta alden neurrian ontzigintzakoa mantentzeko. Berez, instalazio horiek errepikak ezinak dira. Hemen itsasontzi handiak egin nahi badugu Euskal Herri osoan, zoie daukagu ontziola hori. Instalazioak egina daude, zaharkitzen ari dira, daramalako lekua itxita denboraldi bat, baina inbertsio minimo batekin hori berriro ontziola bat izan daiteke. Egia da, agian lurraldearen zati bat erabil daiteka beste erabilpen industrialerako, gure ustez hori itsasoarekin lotuta egon beharko lirateke, adibidez energia berriztagarriak edo ontzigintzaren zer osagarria, baina ezkerraldeak eta Euskal Herri osoak behar du La Navaleko orubetan jarduera industriala berreskuratzea. Eta luzerako doa, adostasun hori lortzea, eperik jartzerik alda? Gu jarraitzen ari gara aldugun neurrian emoten ari diren elkarrizketak, jabe berria eta interesatuta egon daitezken enpresen artean, dakiguna gutxi dakigu egia da, baina dakigun gutxi hori ere diskrezioagatik ezin da kontatu, baina uste dugu itxaropena egon badagoela. Baina pena bada, hirugarren aktore baten menpe egotea hau Euskal Herrian konponduta eduki genezakenean. Ekonomia alde batera utziko dugu eta asteburura begira ere jarri behar gara, izan ere larun batean
pasaren larun batean, hain zuzen, azaroaren 20irako deitu zenuten manifestazio horretan, esan duzue aurreikuspen guztiak gainditu dituela. Bai, egia esan, gure komunitatean eta gure jendearengan konfidantza daukagu eta espero genuen ondo erantzutea deialdi horri. Baina bazen ere deialdi pixkat berezia, normalean Euskal Herria jendea ohitutako kalera ateratzera, aldarrikapen baten aurrean, edo erantzun moduan, edo eraso represio baten aurrean, baina kasu honetan berezia zen, azken finean gure helburua zelako gure komunitatea, alderdi mugimenduaren komunitatea aktibatzea, berriro elkartzea, eta nolabaiteko barneko klabe batean ere jendea mugitzea, horrek ez dauka aurrekari gehiagirik eta ez genekin ere erantzuna zelako izango zen. Eta nik uste dut benetan gainditu zuela, espero genuen guztia, genekin mobilizazio importantea izango zela, baina datu bat emotearren Kataluniaren alde egin dugu manifestaziorik handiena, tamaino berekoa izan da, gehiengo sindikala hor egonda eta beste eragile batzuk ere hor egonda. Orduan Bildu bakarrik 45.000 persona batzea oso irakurketa positiboa doka eta esaten nuen moduan, barrura begira alaitasunez ikusi dugu nola gure komunitate aktibatu den, baina kanpora begiran ikuste dut badaukala ere irakurketa oso argi bat, EH Bildu oso sendo dagoela, EH Bildu instituzioetan dago inoizko kopururik altuenetan, eta ondino inkestek esaten dute gora jotzeko joeran gaudela, baina instituzioetan sendo egoteaz aparte erakutsi dugu ere kalean egoteko eta jendearen mobilizazio tresna ere erabiltzeko moduan, eta beraz hori izan da beti gure bokazioa, instituzioetan sendo, baina kaletan sendo ere bai, eta posi gaude horregatik. Hala ere, eta azken nabardura moduan, dauzkagun erronka guztiak, eta hau pizkat klabe internoan ere irakurketa baldin badauka, baina lortu nahi ditugun helburu guztiak dinamika partekatu den ondorioak izango dira, eta ez gara eroriko arrokerian edo autosufizientzian gu sendo gaude, baina partekatu behar dugu bidea, bai independentziaren bidea, bai gizarte aldaketaren bidea, partekatu behar ditugu bide horiek beste eragile batzuekin eta pres gaude ere apaltasunez elkarrizketa horiek eta akordio horiek erdiesteko. Azaroaren 20a, data ura ez da izan ausaskoa, hautaketa ura izan ere Basanti Brugar eta Josu Muguruzaren erailketen urte hurrena izan baitzen larun batean, eta aprobetxatu zenuten baita ere estatuko beste biktimak ere oroitzeko. Bai, nahi gogoratzen dut Arnaldo Otegi preso zegoenean, Arnaldo Otegi askatzeko kanpaina bat antolatu zen, Free Otegi, baina berehala bihurtu genuen Free the Mall, askatasuna guztiontzat, eta kasu honetan aipatu dituzu bi zen oso importanteak, baina ez dira biktima bakarrak, ez dira estatuaren biolentziaren biktima bakarrak, gertatzen da, Otegiren kasuan bezala, hemen beti erabili izan ditugu Santi eta Josuren irudi handiak eta ezagunak, estatuaren biktima guztien izenean protagonismo eskuratzeko eta mahai gainean jartzeko, beraiek pairatutako violentzia neurri handi batean ere erreparatu gabe dagoela, eta inkluso aitortu gabe dagoela. Beraz, Santi eta Josuren eguna badauka simbolismo oso berezia, ezker soberanista osoan, baina beraiekin batera egun horretan gogoratzen dugu torturaren biktima milaka izan dira, estatuaren violentzia ezberdinen biktimak ehunka izan dira, hildakoak ehunka izan direla, eta batzuen errekonozimendu eta reparazio bidea oraindik zero geltokian dagoela estatuaren partetik, ez dutelako aitortu adibidez, torturaz erabaki politiko, estatuaren erabaki politiko sistematikoa izan zela, edo estatu terrorismoa ere, estatuak antolatutako violentzia mota bat izan zela, eta bar. Beraz, uste dugu Santi eta Josu gogoratu ditugula, baina baita ere beste biktima kasu batzuetan anonimoak ere aitortu behar ditugula. Eta memoriazari garela, baita ere esatea ez, duela gutxi, aurreko egunean, erorien aranetik desobideratze lanak egiteko obra lizentzia eten duela, epaile batek, eta hainbat euskal familiei eragiten dione erabakia dela. Bai, eta hor nahazten dira Estatu Espainolaren realitatea ondo deskribatzen duten hainbat elementu, alde batetik justiziaren egoera, Auzitegi Konstituzional osaketan ere ikusi dugu nola hemen oposizio politikoak egiten dira goi mailako tribunaletan egoteko, eta alderdi batekin edo bestearekin menpekotasun handiena erakusten duten epaiek papeleta gehiago dauzkatela hor konstituzionalan edo supremoan egoteko, eta gero-gerokoak, eta adibidez holako erabakien aurrean kokatzen gara ez. Beste ondorio argi bada, 40 urteren buruan, Franco hil eta gero, oraindik frankismoaren ondoriak ez direla gainditu. Arnaldo Otegik larun batean esan zuela kontua etzela
zutela Frankoren zurrak erorien aranatik ateratzea, Frankoren erentzia estatuko aparatuetatik ateratzea, eta beste adibidea daukagu, eta ezin da ahaztu ere, plano pertsonal batean, ibilbide luze eta gogorra pairatzen ari diren bai toki horretan daudenak, eta baita ere oraindik desagertuta dauden senideek, eta nola, hemen herri honetan badirudi biktima batzuei aitormena eta erreparazioa eman behar zaiola, eta guk hori ez dugu ukatzen, baina oraindik estatuaren sektore askorentzat, bigarren mailako biktima frankismoarenak, edo estatuaren biolentzia ezberdinetakoak, eta horiek, konkistatu egin behar dutela, urratzez urratz, aitorpenaren bidean ematen diren edozein aurrerapen, ez? Iker Casanova Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin gaurkoan, Tania Arriaga eta Oiana Kabellorekin, orain arte. Esan daiteke Espainiar zerbitzu sekretuek, edo balazobilak, edo estatuak prezisio handiarekin ekin zutela. Alkalako kasuan, bai Josu, bai Joni Idorazan ere helburua, eta Iñaki Ezaola referente publikoa zelako, baina bai, zerbitzuen aldetik prezisio handiko operazioak izan zian biak. Ondorio politikoak, garbi dago, bai Santi eta bai Josu biek parte hartu zutela negoziazio prozesuetan. Eta Espainiar gobernuaren arteko prozesuetan. Eta biak etetzeko etena horiek izan ziela. Santi ordaindu zuen bere bizitzarekin, lehenengo prozesu bat, Pierre Guidoni, frantziar embajadorearekin aritu zian, eta hura eten intzanean, Santik ordaindu egin zuen larruz. Eta Josuk ordaindu zuen Argeleko prozesua. Eta hori, baten batek bazekien, nundik nora etorriko zian, inorketzekien nork ordainduko zuen, baina hau ez da debalde aterako. Bai, estatu iluna, edo sakona esaten dena, ezta? Eta hor, ez dira bakarrik diputatuak, edo PSOEko idazkari nagusia, edo PPko presidentea, ez, hor benetazko estatua dago. Eta nire lagun batek esan zian atxilotu zutenean eta Guardia Zibilaren komandantziera eraman zutenean, orduan konturatu zala bera zer den estatua. Esan zuen, estatua hortxe dago. Estatua ez dago parlamentuan, estatua ez dago Moncloan, estatua ez dago Zarzuelan, estatua hortxe behian dago. Eta estatuak ez dauka harimarik, ez dauka gupidarik. Estatuak bere interesak defendatzeko, ez dauka ez kolore politikorik, ez alderdi politiko baten simpatiarik, ez. Hori da estatua, benetazko estatu sakona ditzen da nahi. Tira, okerrago egon daiteke. Nik ez dut Sánchezen gain konfiantza handirik, baina ziur naiz, besteak etorriko balira, gauzak okerrago izango liratekela guretzako euskaldunontzako, baina ero katalanentzako, ero gallegoentzako. Eta nik uste dut, momentu honetan, ondo ari direla katalan, euskaldun eta galegoek Madrileko fronte politiko horretan burrukatzen. Jakinda, eta ez gara inozoak izango, jakinda hor ez dagoela botere guztia. Hor ez dagoela botere guztia, boterea ekonomikoa da, bankan dago, elizan, oraindik ere badago. Orduan, estatua beste gauza bada. Eta Espainian errepublika bat, ez dut ikusten. Ez dut ikusten zeren sustraitua daukate monarkia korrupta hau, korrupzioz jositako eta zulatutako monarkia, erratuta daukatelako aparatu mediatiko eta ekonomikoetan. Eixo, zaiago bait mutrikotikan, hemen txegaude ame estudioetan, izkagarria prestatzen, eta aurkeztu nahi dizugu aurrerapen abestia, 20 urte dauzkan, mutriko gaztetxearen 20. urte horren arira. Entzun, gozatu, zabaldu eta
eutzi goxai. Aupa gazteak! Barren kaletan, aski artean, azkarik hasi ginen zuru bihotari gerixan, batzen begia darbian, kezkatzen gaitxuna aderixan. Hainbat gazte batuea, ezan usaieko giratzen lehen getokixan. Ilusio zamoranta, indatzen getxuziraria, mata deiontan ametsa, bizirik adira, bizirik adira. Karren xaxao, amaitzen ez dian ez da baila, izen ez deu ikasi, uskiak inkati hau ez danak, errealitate gordinak, ekide zerozuak, tablaua dardarka jarri deuen intzalpeko akordien doiua. Ilusio zamoranta, indatzen getxuziraria, mata deiontan ametsa, bizirik handia, bizirik handia. Gehatzeian barrote bakarra, estetxen kanpokoak izan datxezen, ragaian nahi zaitxustego, zeuen argazkisak euntzen, zeuen argazkisak euntzen. Barra aurretatzian dantzan. Eta egunero legez, solasaldiari ere bide emango diogu, eta horretarako gaurko solaskideak dira Tania Arriaga, eguerdion. Eguerdion. Eta Oiana Kabello, eguerdion. Eguerdion, bai. Lehenik eta behin asteburura begira, jarriko gara, larun batera, hain zuzen ere, izan ere, azaroaren 20 horretan, milaka lagun bildu ziren Euskal Herria Bilduk deituta Bilbon, ezta, lortu arte lelopean, koalizioaren koordinatzaile nagusia den Arnaldo Otegik esan zuen bezala, lidergo berritua aldarrikatu nahi zuela, eta erronka handiei aurre egiteko parada izan zela manifestazio hura. Entzungo dugu Arnaldo Otegi. Prestatua gaude, herri honek merezi duen estatus politikoa martxan jartzeko. Bloke historikoa, lidergo berritua, herri berritu bat. Horixe Arnaldo Otegiren hitzak, nazio sozialista, independentista, burujabea sortzeko bidean, eta baita ere errespetua eskatu zuen estatuko nazioentzat. Ez dakit bertan egon zineten, ala irudiak ikusteko aukera izan duzuen, baina nahiko jendetsua izan zela horixe egia da, ez? Nola ikusten duzue larun batean egin zen manifestazioa? Bueno, tamalez, ni, zorionez Iruñan nengoen, baina hemen ere bai egon nahi nuen, ezta? Amak beti esaten leku bi lekutan aldi berean egon nahi dudala, eta badakizue hori ezinezkoa dela. Niri pozgarria iruditu zitzaidan horren beste lagun ikustea urtarrilekoa ez den manifestazio batean. Eta gainera oroitzen naiz, uste dut ikusten ari nintzela la uno. Eta hor ere bai, plano orokorra erakutsi zuten, eta iruditu zitzaidan jope jendetza, esan zuten gainera independentziaren aldekoa zela, bikain, eta, bueno, pulso polita hartu nion. Pixkat, ez dakite, zirikatzeagatik, baina orain Arnaldo Otegi entzunda, eta errespetu guztiarekin, baina lidergo berriari buruz hitz egiten du, eta ja Arnaldo gaixoa badugu oso ikusia. Haizu, ikusia esate baterako Podemosen zen nolako aldaketa interesgarria egin duten, eta nola sartu duten Yolanda Díaz
eta zenolako emaitza onak izaten ari diren, ezta? Polita izanen litzateke alako lidergo berriak ere bai gurean ikustea, baina, bueno, haizu, hor mantentzen da tinko, eta bestalde balio behar, ezta? Nik ez dut balio horretarako, así que... Ezker Abertzalea indartuta atera dela esango zenuke larun batetik? Nik uste dut hori ariketa polita egin zutela, ez? Eta nik pandemiatik gatoz, hainbeste denbora batu barik eta kaliek bete barik, eta, hombre, zalantza nik uste dut bai egon dela, ez? Manifestazioan aurretik, ia zer izango etedan, ez? Eta ezberdinen arteko berdintasun edo lelo barri horrekin ezberdinen artean egitea Euskal Herria lidergo barri bat, eta estatus politiko barri bat, ez, herri honentzako, azken batien, inflexio puntu batetik etorri algara, pandemia sasoi honetatik, agerian itzi deusen, hainbeste ahultasun gure herrian, eta hainbeste beharri izan, ez, eta nik uste eta apustu politia izan dela ikustie, irakurtzie, egoera irakurtzie, eta irakurketa horreri erantzun bat emotie, ez, eta, jentien ganera erantzun egin dugu, ez, eta ikusi da, aldaketa horren eta behar izan horreri aurre egiteko sasoi edala eta injerra badauela, ez? Desberdinen artien, injer bateratu bete egin izango dela. Arnaldo Otegi baita ere aipatzen zuen, zioen Euskal Herriaren arazo guztiak Espainiar transizioan dutela erroa. Horixe bera azpimarratu zuen, horrekin ados egongo litzateke, egongo zinateke? Aurrekoan irakurri nuen, noiz hasi ziren Euskara debekatzen, eta badago alako zerrenda polit bat, ustut lehendabizik urtea dela 1776 alako zerbait. Osea, atzetik dator. Azken aldian, transiziotik, baina lehenago ere giroa ezen bat ere ona guretzat. Orduan, transizioa zen transiziorik izan esan daiteke, eta ordutik gaude moduan gaude, baina lehenago ere esan dakoa oso gaizki gonden. Orduan, zoragarria izan litzateke Europatik ere bai beste nolabaiteko haizea etortzea eta Europako herriei entzutea eta ateak irekitzea beste modu batean antolatzeko. Baina ez dakit benetan kasua hori den, esan nahi dut, Frantzia besterik ikusi aurrekoan zenolako legeak atera zituzten, eta inguruan dagoen giroa ere ematen du estatua gero eta indartsuagoa dela, eta minoriak alde batean uzten ari direla. Nik aipatuko nuke hori, ez? Eta, hemen etxe honetako kolaboratzailean Carmelo Landak beti azpimarratzen dagoen moduen, ez? Frankorekin eta Gernikako bombardaketarekin edo eta Maseiko gerra horregaz, estatu eredu bat inposatu zala hemen, eta oraindik ere, hainbeste urte eta gero, 80 urte eta gero, estatu eredu bardin jarraitzen dagoela, ez? Eta nik uste hori oso da adierazgarri zerala, 4 hamarkada luzetan, estatu eredu horreri, eusten dutzi, jarraitzen dago indarrien, ez? Hortxe, larun bateko balorazio, laburpentsoa, eta gaiz aldatuko dugu, eta indarkeria obstetrikoari buruz hitz egiten hasiko gara. Labur bilduta zer da indarkeria obstetrikoa, zeri esaten diogu, jarrera eta praktika desegokiak dira, emakumeen erditze traumatikoa ondorio ekarri dezaketenak, ez da? Indarkeria obstetrikoa ez, ardunaldian zehar erditzerakoan eta erditzaren ostean emakumeek jasaten duten indarkeria. Ez ditzu Fernandez psikologoak azalduko digu hobeto zertan datzan indarkeria mota hau. Egizko medikalizazioa eta prozesu naturalen patologizazioa, adibidez episiotomia sistemikoak, hau da perinea mozea sistematikoki, edo beharrezkoa ez denean zesariak egitea, edo Hamilton maniobra, mintzak banatzea, ordunaldiaren azkeneko astean, sistematikoki, poltsa puskatzea ere rutinaz, adibidez. Horretaz aparte, indarkeria fisikoaren barruan egongo litzateke ere arrazoirik gabe ama eta umea banatzea, baita ere ama eta bere bikotekidea edo konfiantzazko pertsona, orain adibidez pandemiarekin desientek hartatu dena, bizitetara ez joan alizatea konfiantzazko pertsonarekin, dakigunean horrek ze segurtasun eta ze importantzia duen emakumearentzako, orduan dagoen emakumearentzako, berdin zesarea eta gero umea eta ama banatzea, dakigunean horrek ze ondorio dituen amarentzat eta bereziki umearentzat. Praktika fisikoien barruan egongo litzateke baita ere praktika zaharkituak erabiltzea, adibidez Kristeler maniobra, emakumearen gainean jarri eta hankarekin edo ukondoarekin umetoki gainean bultza egitea umea ateratzeko,
dituenean ondorio oso kaltegarriak eta aspalditik dagoenean ja alde batera utzita, horrekin batera ez ematea edaten, emakumeak egarria baldin badu, ez uzia mugitzen emakumeari, derrigor etzanda litotomia posturan erditu behar izatea, evidentziaren kontrako praktikak hauek guztiak, baita ere ez hartatzea, analgesiarik ez eskaintzea mina duenean, edo emakumeak zerbait eskatu eta kasurik ez egitea, hori egongo litzateke violentzia edo indarkeria fisikoaren barrua, baina badago indarkeria psikologikoa ere, eta hor sartuko lirateke gehiago autonomia printzipioa ez errespetatzea, adibidez emakumeari ez ematea informaziorik egiten ari zaion horren inguruan, bere onespenik gabe jardutea, ere bai, episiotomia bat egitea aipatu gabe ere, ez dia informazioa eman, baizik eta aipatu gabe ere episiotomia egin behar diotela, edo mintzak banatzea, Hamilton maniobra egitea, berdin bere erabakiak ez errespetatzea, informatuta ere, eta ondo informatuta ere, eta esan da ere zer egin behar dioten, emakumeak eskubidea du esateko adibidez ez duela indukzio bat nahi. Ez duela nahi bere erditzea abiaraztea, eta batzutan egiten da bere konsentimentuaren kontra. Ez orduan hori izango litzateke indarkeria psikologikoaren zati bat, baina ez hori bakarrik, baita ere intimitatearen eta pribatutasunaren kontra egitea, adibidez jendea sartzea erditze gelan aurkeztu gabe, norden jakin gabe, konfidentzialtasuna ez errespetatzea, eta azkenik egongo lirateke tratu txarrak, tratu iraingarri eta humiliagarriak, ez? Adibidez, gurasokeriaz tratatzea, ez deitzea gure izenez, maitea, polita, begira matxo hau, nola kejatzen den, objektu bihurtzea, ez deitzea gure izenez, esan dudan bezala, baina adibidez jartzea gure kartzeltxoan ez ditzu forceps edo zesarea egin dioten emakume hori. Izan liteke mehatxuak ere, edo bultzatzen duzu, edo atera inberko dizut, edo okerrago izango da, edo orain hartzen duzu epidurala, edo gero ez da egongo. Zerrenda luzea, ikusi duzuenez, adierazgarria benetan, oraindik ere, 21. mendean aurrera eramaten diren praktika eta jarrera hauei buruz, ez dakit indarkeria mota honi buruzko informazioa ote ez deneukaten aurretik, lehen aldia ote den honi buruz hitz egiten duzuela. Nik egia esan, aurton ezagutu dut mugimendu hau, eta indarkeria mota honen barri aurton hasina zentzuten eta irakurtzen, eta ni amanaz, eta esan behar dut, zer pentseu, bai, emondo estela, ez? Nire erditziek eta kontuten eukin je, eta nik zer bizi zendotan, bai, geratzen zara sentsazio horregaz, hau eiaten guzteu, edo hau beste modu batera inalzan, baina inoiz einaz pentsetan pareu, hori indarkeria mota bat izen alditzekela nire kontrakoa, ez? Eta nik uste hau gai hau dela, ez dakit orain arte, zelan egondan eskutuen eta eskerrak, horre mugimendu bat dauela horratzien urtiek dara matzala lanien honetan, eta sozer lortu da, eta legez onartu dabe emakumeen kontrako eraso moduen, ez? Bitxienez, epaitegizetan eta bide monalizeteko edo emakumeen ahotza entzunalizeteko, emakumeen nahiak errespetetako, eta aurdun dauzen emakumeek edo ama izen behar diren emakumeek pertsona moduen tratetako, bai. Nien ez ama, baina ama eta amatxi entzun izan ditut honen inguruan, eta ikaragarri posten naiz, zera amak edo emakumeak berriz ere batzea, eta ikuspuntu feminista batetik aurre egitea, zera abuso eta bortxakeri honi. Ikusi duzu zen isiltzen, Estitxu Fernandez. Ikaragarria da, zerrenda, zeluzea den, eta gainera, zera instituzio batek eragiten du. Eta okerrezpa naiz argian eman zuen elkarrizketa batean, Estitxuk esaten zuen instituzioak eragiten duenez, oso zaila dela horren kontra egitea. Azken buruan ez da mediku batek egin dizuna edo ez da kinork egin dizuna, baizik eta instituzioak berak, eta instituzioa dabil horrela azkenengo ospitala direnetik. Orduan azkenean zara zu betiko moduan, zu eta zure ansietatea eta zure buruko gaixotasuna eta zure gaitasuneza errealitatea den moduan irensteko. Baina bestaldean dagoena da ikaragarrizko indarkeria emakumeen kontra iaia jasangaitza egiten dena. Nire iruditzen zait, gorputz txarra jartzen dit. Eta oraindik ere pentsatzea gaur, orain, momentuan, emakume bati egiten aldiotela hori, ospital batean, negarre egiteko gogoa sartzen zait. Eske mesedez, errespetu pixkatxo bat gainera
Estitxuk esaten zuen moduan, une zaurgarri batean, osea, ezin dut imaginatu, ni naiz erditu, baina ezin dut imaginatu ahal nola zauden hor, ez dakit, besteen menpe. Eta iruditzen zait, une hori zaindu beharko genukela, ikaragarri azken buruan bizitza beraren ez dakit adibidea edo ordezkaria da, ez da, une hori. Eta ikustea zeinen gaizki tratatzen gaituzten, pues ez dakit, oso mingarria egiten zait. Estimatzekoa horixe ez direla kasu bakan batzuk soilik, hau sistematikoki ematen dela instituzioetatik eta erabat normalizatuta dauden egoerak direla, ez? Bai, protokolo batean sartzen gaituzte, eta protokoloa jarraitu behar dira, eta instituzioak aipatu dozuz, eta burura etorri jate Jaurlaritzaren leloa dela pertsona helburu ez. Emakumeak ipini erdigunean kasu hauetan ez, eta emakumeari galdetu, eta emakumeari esaten dagoen moduen informatu, eta emakumeari entzun zer nahi dauen, eta protokoloak apurtxu bet alde batera itxi, eta, zuk hau nahi duzu, nola egin dezakegun, gure protokolaren kontra joango da, baina egingarria da, egingo dugu. Beste herrialde batzutan egiten da, eta Nazio Batuen erakundeak ganera, onartuta dauko beste herrialde batzuten, holako praktikak emakumeen kontrako erasoak direla, ez? Pandemia, bai aipatu dugu, pandemia sasoien. Osasunaren mundu erakundearen praktikan kontra egin, irizpidien kontra egin dira praktikak ospitalean, hau da, erditu dira, konfiantzazko pertsona barik edo bikotea ondoan eduki barik. Umea, ama, eman badu positibo PCR proban, umea eta ama banandu egin dituzte. Beste herrialde guztietan ez da holakorik gertatu. Honen inguruan pixkatxo bat pentsatzen, gogora etorri zitzaidan, nola aurrekoan lagun batek pasatu zidan bere master amaierako lana, eta master amaierako lana egin zuen aurren lapurreten inguruan. Ninien, aur txikien lapurreten inguruan. Eta iruditzen zait oso lotua dagoela. Azken buruan, errespetatzen ez duzunez, ez emakumea, ez da unea ere, ez duzu errespetatuko hortik ateratzen den txikia, ez da? Eta zera, Franco, justun 39an hasi, eta 80 arte, aurren lapurretak izan dira Estatu Espainiarrean, dokumentatua dago. Milaka aur lapurtu dituzte, eta oraindik ere inork ez du honen kontra ezertxore egin. Eta iruditzen zait, indarkeria obstetrikoaren baitan ere bai sartzen dela, hau izanen litzateke ja muturreko adierazpena, baina iruditzen zait sartzen dela bete-betean kontu honetan. Eta hoxe, esan dut, frankismotik datorkigun beste herentzia bat. Izan gabe doa, indarkeria obstetrikoa zenez duen indarkeria mota hau, indarkeria matxistaren baitan kokatu dezakegula. Ez da, azken finean, berriro ere emakumeak subjektu izatetik objektu izatera pasatzen direla, eta zuek ondo azaldu duzuenez, momenturik eta zaurgarrienean. Nola ikusten duzue hori, ez dakite gero nola aurre egin, ez? Bertan gertatutakoak ondorioak ditu gero, bai psikologikoki eta fisikoki ere, eta baita ere ez zenolako harremana izango duzun aurrarekin, ez? Suposatzen dut horrek ondorioak ekarriko dituela, eta horri aurre egiteko ez dakit baliabiderik dagoen gaurkoz jakinda ia inork ez duela aitortzen mota honetako indarkeria, ez? Nik uste dut baliabidek baldin baduzen ez diela nahikoak, eta hori ere garrantzitsua dauda. Ospitalera heltze zara, erditze zara, eta ostean ere behar duzu arreta eta behar duzu norbait horre egotea, ama izatea egia esan, inork ez gaitu preparatzen horretarako. Hori Holanda, esan aldizute hau lan izango da edo bestela, baina ez hau inoiz preste ama izeteko, eta erditu ostean ematen den arreta ere nik uste dut zaindu beharko litzekela, eta hau estrukturala da. Argi da, frankismoa aipatu duzu ez. Eta gizarte eredu baten beste ondorio bat da, gizarte patriarkala eta medikuntzan beti gizonezkoen begietatik, gizonezkoen prismatik sortuniko medikuntza mota bat, eta oinarrian dagoena, eta protokolo horiek nortzuk egiten dituzte, eta
Horre gauza asko daude aldatzeko, eta violentzia hau aldatzeko lehenengo bestelako violentzia mota hori aldatu behar da, ez dakite esan aldan edo, baina nik uste estatu eredu hau edo eredu estruktura patriarkal hau mantentzea azkenean, violentoa ere bada gizartearentzat. Bai, bide luzea egiteko, baina behintzat honi buruz hitz egiteak ere lagunduko du ez, nola baite beste gai bati helduko diogu eta hezkuntzaren arlora begira jarriko gara, izan ere jakin izan dugu ikasgaiak ez gainditu arren, bigarren hezkuntzako ikasleek ez errepikatzea erabaki dezaketela irakasleek, hain zuzen ere, Hego Euskal Herri mailan eta, bueno, ikamika sortu duen erabakia izan da, nola ikusten duzu zuek erabaki hura? Bueno, niri orain ez dut gogoan izanen justu nola den araua, ez da? Uste dut urte batzuetan bai errepikatzen aldutela, ez dakite ezote den 1, 3, 5, eta 2, 4, 6 ezin dutela errepikatu, ez da? Lehen hezkuntzan, 2., 4. eta 6. mailan izango da errepikatzeko salbuespena. Hori da, edo kontrakoa, bai, ziklo amaieretan. Bueno, iruditzen zait saiakera ederra. Iruditzen zait saiakera polita. Eta, beste gaira eramanen bagenu, nik ulertzen dut hau, nire ustez, ikuspuntu progresista, aurrerakoia dela. Aurrera egiteko bidea. Eta zentzu hortan, iruditzen zait txalotu beharra dagoela, gauzak aldatzeko asmoa behintzat. Zer gertatzen da? Niretzat pixkat ez dakite, arduratzen nahuena. Eta da, iruditzen zait, irakaslearen iritzian usten dela, eta ni irakaslea naiz, usten dela potere gehiegi. Eta zergatik esaten dut hau, eta naiz korporatibista izanen gaurkoan. Zergatik esaten dut hau, zeren eta uste dut, kasu honetan, irakasleari ulertzen zaiola, edo ulertzen da, irakaslea empatikoa dela. Empatia egon badagoela hor. Eta orduan, behar bada, neskak edo mutilak ez du hau ongi egin, baina iruditzen irakaslea jartzen da aurraren edo gaztearen azalean, eta orduan esaten du. Baina, hontan ez da bilongi, matematikan ez da bilongi, baina iruditzen zait bere osotasunean, zentzu holistiko batean, hobeki egonen dela, bere lagunekin aurrera egiten badu eta jarraitzen badu, ez da, horrek indartuko duela. Zer gertatzen da? Nik lankideen artean, nik unibertsitatean egiten dut lan, egia da, gehienak aski empatikoak direla, nire ustez, nire valorazioa. Baina ez digute azterketarik egiten, ez digute empatiaren azterketarik egiten. Sartzen gara irakaskuntzan eta beste meritu batzuk begiratzen dituzte. Empatia eta inteligentzia emozionala ez. Zero. Izan zaitezke psikopata bat eta irakaslea izan. Gertatzen da. Izan zaitezke psikopata eta irakaslea izan, inork ez duelako zure zera psikologikoa aztertu. Orduan, nola emanen diozu psikopata bati erabakitzeko eskubidea, zure aurraren gainean, eta gainera, aurrak edo gaztetxoak edo gazteak ez du izanen aukerarik azterketa baten bidez psikopatia hori gainditzeko. Ez, zaude, persona horren menpe. Orduan, iruditzen zait, ziurrenik, 95% kasuetan, ederki aterako dela saiakera eta iruditzen zait saiakera aurrerakoia dela, esan dudan moduan. Baina zer gertatzen da hor solte dabiltzan psikopatekin? Gehiagizko ardura gelditzen dela beraz irakasleen gainean. Azuk nola ikusten duzu egoera edo saiakera? Nik ondo, entzun dodanean, iruditzen zait, hori ez, progresista baita ere ez, eta egin beharreko zerbaitze azkenien datuetan oinarrituta kurtsoa errepikatzeak ez dakar bez ikaslearen errendimendua edo hobetzea. Hasteko, kurtsoa errepikatzean irakaskuntza eredu ez delako birplanteatzen, hau da. Eredu berdinarekin nahi dute ikasle horrek gaitasunak edo kompetentziak hartzea eta ez dakit nik
hori oso efektiboa da, ikerketek esaten dabe ez. Baina bai, irakasleen aldetik bebai entzun dut, Taniak esaten aban moduen ez, legea, ezarri dabe, baina lege horrek irakasleengan izten dauz ardura batzuk, baina ardura horrek zelan hartu edo horretarako tresnak edo irizpideak edo danalakoa, igual irakasleak ere irakatsi behar dire, ez? Bai, edo kontrola. Edo kontrola, ze benetan, kezkagarria da irakaslegoaren artean, eta nik ez dakize puntura arte hitz egiten den honen inguruan ala ez, gaixotasun mentalak ere bai dauden, eta ezinak, eta kontu gogorrak. Eta, klaro, askotan ere, azten zaigu, horrek zenolako eragina duen ikaslegoaren gan, ez da? Ez zaizu ongi iruditu, ez daki nork egin duen ez daki zer, eta suspenditzen duzu, eta suspenditzen duzu. Eta egiten alduzu hori, behin, eta berriro, eta, ez dakit ze puntura arte dagoen horri ikuskaritzaren bat hori neurtzeko. Zuzendaria dago, baina askotan ere sistemak berak zuzendaritzetara eramaten dituzten personak, ez dira empatikoenak ere. Ze askotan zuzendaritzetan daudenak, tamalez ez da oso jende empatikoa. Beste kontu batzuekin moldatzen dira hobeki personekin baino. Eta espreski horrengatik dira zuzendariak, edo presidenteak, edo, ez da? Orduan, ni horrek eskatzen hau bastante. Beraz, bide bat zabaldu daiteke, baina bestelako erpin batzuk ere erreparatu beharko lirateke gai honetan. Amaituko dugu gaurko solasaldia, Tania Arriaga eta Diana Cabello, eskerrik asko beste behin gurekin egoteagatik. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin. Orain arte. Monday bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday obea, Friday? Friday itzela! Black Friday honetan, zatoz Euskaltelera, hilean €19 bakarrik